Lareun. Bai. Bai, guztion artean edo guztiok hor ezaguna zarete, baina orain araiatik kanpo ere ezaguna aiz, ezta? Bai. Eta, zelan hori? Ondo eramaten da, bai, ze zoaz kaletik eta autografoa eskatzen eta holan eta oso gustu gaude. Eta Jon, Zumaian lehen ere ezaguna izango nintzen, Zumaia ere ez delako herri zugarri handia, baina orain Zumaiatik kanpo ere bai. Bai. Nola bizi duk hau, aste honetan, lehiaketa hasi zenetik ezaguna izaten hasi nintzen. Bai, zeba, bigarren astean ja, telebizan atean nintzen bigarren astean, nintzen Donostiko kontzertua eta sekulako kola gehintzean nien autografoak eta sinatzeko eta txunditu da gelditu nintzen. Gustagarria iretzat, ala? Bai. Zaumendu egia dau, Iramonari abeste gustatzen zaila, Jon? Bai, zeba, nire amona txikidatik abestuzun kolo batian, eta pianoa jotzen eta klasik eta maten dituta, bai. Musika instrumenturi jotzen duk? Ni leheno jotzen du saxofoia. Ara! Ona ekarri besterik ez zuen, motel saio koskorra egiteko. Nila ondu gunean txalo egin edo, etzakia ni gauza handiri, baina... Zua besten. Bai, txuna nauni. Hor lotxatia izela ere esan ditek, Jon. Hau egia da, la... Telebistan egote honik etzakia, lotxan... lotxa edo, ni neu. Etzakia, bai, lotxa espaldi aldu genuen, ez da? Hemen mundu guztia egiten ari da. Telebistan pixkatola ebitzeko lotxa izan behar da? Zeran bai, baina gero ja hoitzen zeanean ja ez tezu lotxa ukitzen hain beste. Lotxa neurriz, nik ere badu lotxa, baina neurrian. Bai, bale, oso ondo, Mikel. Eta amaren gomendioa izan behar duala. Amak beti normalan arrazoia izaten du, hemen ere hori izango dugu, eta horrein ere bai, lanako gorra behar dela hemen. Bai, ez dala bakarrik abesti eta bai, eta eskolako lanak eta egin behar diala. Eta horretzakia dugu zaten, Leire Uxoi Mikel eta Ainararekin. Zelako esperientzia izan zen hori, Jon? Politxa, esperientzia politxa eta berria izan zen, eta ono pasatu genuen. Ni gogoak egin nintzen gehiago abesteko. Itxoitzak ekainaren... Majoa dira egon gara hor kalean jolasten beraiekin eta holan, eta horien hemen ere gaude jolasten, eta ja ezagutzen ginen lehendikan, pixkat ikusi eta elkar ezagutu ginerako, baina oso majoa dira eta oso harreman hona ditugu beraiekin. Eta ez dakitzuek pixka konstiente zeaten, zuen bizitza nolabait ere aldatu egingo dela. Bai, konstiente geha eta, bueno, ilusioakin hartuko dugu aldaketa hori eta, bai. Jon Aizkarla, Betizutaldaren kide berria lehenengo zetan ziren beraz jendaurrean, alako jendetzaren aurrean. Eta Jon, urduri hartuen kontua, lasai abestu eta... Ez, lasai. Hasieran urduritasun aukinu, baina gero ja estena jo gainean jarri nintzanean ja kendu zitzaizkian urduritasuna. Eta Karla, zer moduz hartu zintuzteten taldeko beste lau gazte? Ondo, oso ondo. Seguru? Bai. Horentxe okan aukera esateko bat pixka ñoñoa dela, bestea txotxoloa, bestea... Guztiegin ongi, Bai. Ez du barraza izaten guztiegin ongi konpontzea. Eurek esperientzia handiago izango dute, Karla. Hori zuentzat neurri batean kaltegarria, euren gandik asko ikas dezakezuelako, baina eurak asko ere solt ziurrenik eskenatokian edo jendearen aurrean. Eta zuek hauen martxa hartu beharko duzu, ez da? Bai. Jon, hau asko kostatuko zaiala uste duk, ala ez? Ala pare bat, hiru bat kontzerturen buruan lortuko duen zerbait? Ez dakit, hori denborakin ikusi bat. Hasi bintzat, atzo hasi zineten nolabait prentsaren aurrean eta aurpegi erakusten eta, prentsa horreko alde izan zuten, edo izan genuen, guztiok izan ginelako Bilbon, balde batetik zuek, Betizutaldeko bikide berriak aurkezteko eta bestetik Betizuen jaiak ekainaren 15ean Bilboko erakustazokan egingo den jai erraldoi hori aurkezteko ere bai. Eta guztiok Bilbora joan ginen. Eta hor prentsarekin lehenengo harremana edo hartu emana izan zenuten. Zer moduz hori, Jon? Ondo. Karla? Ondo. Argazkiak eta? Ondo. Bai, Kontxo, horret zineten lotxatuta ez, hor gustora bil zineten? Bai. Hau bai, Bai. Ara, ikusezagoa prentxorreko horretan ze gertatu zen eta guztiak nola ibile ginen. Zuekin Betizutaldea! Datorren ekaina...
ikuskizun eta jarduera ugari, pailazoak, magia, munduko musika, gumentzako tailerrak, opari piloa. Txentzule batzuk egian pixkat alpertuta egongo direla Bilbora juteko, inoski ezu arrazoi bat. Lehenengo kontzertu izango da, nola zaude? Ni, posik eta alde batetik posik eta bestetik pixkat urduri. Zeba, lehenengo kontzertua izanik, pixkat urduritasun aukitzen zut. Tokira, Bai. Nola zaude zu? Kontzertu horren, atarian esango genuke. Ondo pozik. Ja goguekin ailegatzeko egunia eta abesteko. Eta Bizu Maiarrak dira Betizu taldeko, mutil bakarrak. Zemuz konpontzen zeate beste launeska hoiekin? Ondo konpontzea, bai. Bai, Mikel? Bai, dominatu dazko. Eta Betizu taldeko erreginak nola konpontzen dira bi mutiliekin, Bizu Maiarrekin? Oso ondo. Oso ondo pasatzen dugu elkarrekin eta oso ondo. Bilbon Etorri Bilbora! Aire zaida giro beroa, aire zaida. Betizu taldeko beste laukideekin batera, eta zuen estrenaldia behar bada urduri egoteko egunera izango da, Jon. Bai, igual, ez dakit. Karla, entxeatzen zabiltzate dagoeneko? Bai. Bai, asko, gogor? Bai. Nola entxeatzen duzu? Izan ere, bakoitza bastar batekoak zarete, Bizu Maiar badira, baina besteok, Euskal Herrian zehar pixka banatuta zaudete, naparrak, arabarrak, bizkaitarrik ez, baina... Ai. Nola moldatzen zarete? Ez, ondo. Baina, nun gelditzen zarete entxeatzeko, ala bakoitza behar kontura egiten? Lehenengo entxegua bihar da gau. Bihar jungo hoi hartzuna eta hor entxaiatuko ditugu dantzak eta gu berriak nola gehan ez, ikasteko pixkat. Bueno, sorte hon bioi, Haupa zuek, haupa Jon, haupa Karla, sorte hon. Ekainaren amagosto kontzertuan eta mendik aurrera guztietan ere, bai, bale? Aio, ondo egin!